Honik esplikako duze berretxeko mota batzuk. Ongo zuizen. Behartze zientifiko da boletuz eduliz da. Amotoko mendizetan asko goten da, jateko oso nar da oso goxura. Saltza berretxeko hori. Behen izen zientifikoa Cantarellus lutensis da. Berretxeko jangarri dela. Eta oso goxura. Piperak bezala eskabazaten zintzizki pinitxea zikatzen gero neguneko sartzeitzeko. Probioia. Eren izi zientifiko da Lactarius delicius. Jateko jangarri dela. Jantziotu oso gorietzen ezaten dara kulturne garretzeko ona dela. Sí, interesante. Mekua. Probioia. Niska ba. Zein etxeko kulturne garretzeko hori? Probioia. Orenzi zientifiko da amonita kalorea. Oso posentzu da. Jan ezkero gehienak hiletzen di. Mendizu izen berretzeko bile, kontu handiz eukizu ez batzeko. Berretzeko zientifiko da amanita buskaria da. Berretzeko hau oso posentzu da. Baina ez da amanita kalorea zemako elgarrian. Honek zientifiko da Coprinus atramentarius. Berretxeko hau ona da baina kontuz. Ardagoarekin edo alkoholauko neradezekin posuntzu bihurtzen da janezkero. Oso oso. Galdeko partian zer daukatu da. Hon pasako zara irakusten? Gero galderak, ni galdera bat, paukat.